Kaixo, IMH-en gare, lehenengo mekatronikako klase baten, eta ikasle gorroa dauko, eta bere alboan bego zein hizkuntzako irakaslea beti itzultzen ari da. Irakasleok esaten duguna, kontatzen duguna. Orduan, ze gertatzen da, ikaskide batzuk arazoak izaten dute irakasle horrekin komunikatzeko batzutan, o gauza minimo batzuk kontatzeko. Orduan, iniziatiba bat irten da, irakasle eta ikasleen partetik, eta izan da, gu zein hizkuntza apur bat ikastea, minimo bat, ikasle gorrarekin komunikatzeko. Eta hortan gabiz, klasean. Egin dugu errepasatzikia? Baina azkarra, bai?